Brexitak, zoritxarrez, ez dio ikuspegi aurrerakoi bati erantzun. Europar Batasun osoan ematen ari den involuzio sozial eta demokratikoari baizik. Eskuin muturreko posizioek ekarri dute Brexita. Eta Brexitak eskuin muturreko posizioak indartuko ditu. Eta horrek eskatzen gaitugu bereziki. Populismoa, xenofobia eta ustura sozialaren aurrean eskerrak berebiziko ardura du eta ardura horri erantzun behar dio hemendik aurrera ere. Hori esan da, Britania handian ikusi duguna, ariketa demokratikoa izan dela esan behar dugu. Gustatu ala ez auzia, ariketa demokratikoa eta errespetagarria izan da. Baina Irlandarek eta Eskoziarrek ere, erakutsi dute, nortasun propia duten bi nazio direla, eta hemendik aurrera beraiek hartuko dituzten urratzen atzean, urratzoiek babestuz, egongo da Euskal Herria Bildu.